Apa! Kaixo! Hola, Markoa, txaka! Epa, ongi etorri! Eixeri lasai. Bueno, bikote zer modu zaudete? Edarki. Ongi zaudete? Ondo, ezta? Esku artean lan berria. Erakutsi, hortxe. Plastikotik atera dezakegu? Bai, noski. Bai, noski. Horretarako da, ezta? Plastikoa kentzeko, ezta? Bai, eixe. Ondo, eta zuek lehenbiziko aldiz plastikoa kendu zeniotenean, Josu? Zuzek sentitu zenuen? Urduri. Bai? Beti bezala. Bai. Beti kostatzen zait ikustea, entzutea, beti grabatzen dudanean zerbait, edo, bai. Baina, bueno, onartu behar da, eta beti akatsak ikusten ditut, baina... Bai? Bai, hori ez da ona gizona. Zukere bai gariko, itz? Bai, baino. Zukere ikusten dizkiozu beti akatsak, ala behin ja listo, bukatu benean ja bukatutzat ematen duzu, eta... Ez, inoiz ez da bukatutzat ematen. Orduan, entzuten dezunean, segun zen momentutan zauden, ba igual ez nuke horrela egingo, baina hori artista oroi usten degertatu. Claro. Baina, segurazki bestek ez dituzte ikusiko akatsa horiek. Ez, hori norbera izaten da. Cuidao. Eta batzutan dira beste modu egiteko, ikusten dituzula momentu hortan, eta, bueno, oain egingo nukeola. Desberdin egin daitekela, hori da kontua, ez da? Bai. Bueno, iragana betikotzen, zer moduzko harrera izan du? Oso ona. Bai? Euki gendun aurkezpen kontzertua getxon. Bai. Eta, bueno, geure errespetuarekin joan ginen, noski. Ez dakizulako, nola erantzungo duen, baina egia da, jendeak oso harrera ona egin zigula, eta posik. Barkatu, oraintxe begirari naiz, eta 26 abesti daude. Ja. Bueno. 50 minutu denera. Eta 9 segundu. Gaur egun horrelakorik ez da egiten, ez da? Nahiko arraroa da, ez da? Baina iraganak askorako ematen du, ez da? Bai. Eta gaina, bueno, egiten ez dana, askotan da, ondarea berreskuratzea. Eta nik uste dut hori izan dela, lehenengo helburu bat proiektu hontan. 20. mendearen hasieran kaputxino batzuek bilatu zituzten melodia batzuk bereziki Baztanaldean eta txisturako nola ez, antzeon aita Hilario Olazaran Lizarrakoa eta bera txistularia zen eta bueno, txistuaren mundua berak aldatu zuen. Baita ere, organologikoki, baina baita ere sustrai folklorikoak biltzen. Baina txistuarena berak esplikatuko digu asko zobeto. Aita Hilario aipatu Josuk, gehiago ere badira, ez da? Aita Donostia, eta gero urte batzuk beranduago Lorenzo Ondarraren lana ere aipatu behar da, eta gora aipatu. Azken finean, Aita Hilario Olazaranek egin zuena, eta oso bizio egokiarekin izan zen Euskal Herriko dantzak, abestiak eta melodiak hartu eta ganbara musikaren mailan jarri. Hori orain egitea ederra da, baina ezke orduan ikuzuten bizi hori... Bezi horrek prestigio bat ematen dio ondareari, musikari. Bai, haiek ere segurazki hori begipuntan izango zuten. Eta hemen dauden abesti guztiak, ongi ulertu baldin badut, sekulak grabatu gabeak dira? Bai, eta hori nahiko nuke nik azpimarratu. Alegia, txistularien formazioan, konservatoriotan nagusiki, horko obra horiek lantzen dira. Lantzen dira azken 40 urtetan. Baina gero, ez ditut ikusten normalean, ia inoiz, programatuta, kontzertutan, eta noski, grabatu gabe zeuden. Orduan, Josuk beak berezko joera badauka, ondarea jasotzekoa, eta nik pentsatu nun txistuari ekarpen bat egin daiteke alde hontatik. Hauek grabatu gabe daude, orduan grabazioak inedituak dira. Inedituak dira grabazioak, eta guk hoietako bat ikusiko dugu horren jarraian, Hiru dantza izenekoa. Ze melodia da, edo norena da, Josu? Aita Donostiak jasotako dantzak dira, Baztanen, eta hasiera baten 4 eskutako idatzi zituen, Olazaranekin batera jotzen zituen, Baztanen lekarotzen, eta geho moldaketa egin zuen Lorenzo Ondarrak, txistu eta pianorako. Eta benetan, ganbera musika lehenengo mailakoa da. Ikus ezagun, 4 eskutako Hiru dantza. Begira.
Eta hortxe, pianoa lau eskutan eta txistuarekin 5 eskutan jotako. Bueno, eta danbolina ere, bai, 6 eskutan jotako pieza orduan. Noren ideia izan zen zuek biak elkartzearena? A ber, ikusten den modu naturalean elkartu ginela. Elkarren berri bagenekin, bageneukan, baino elkartu gabe ginen. Baina egia esan nik aipatu dituten musika hauek grabatzeko gogoa eta beak berezko joerak elkartu gaitu eta, bueno, eskerrak elkartu garen. Bai. Lehendik inoiz etzen duten elkarrekin ez egin Josu? Ez. Baina oain ja, gauza asko egingo dugu, bai. Aizu eta txistu eta pianoak biek protagonista berdin aldute, diskortan edo txistu gehiago daka, piano o berdintxoa da. Oso galdera honadek, Mikel. Ni beti galdera honak iten jute. Bai, askotan dirudi txistuak izan behar dela protagonista eta pianista florero edo laguntzailea, soilik. Idatzita dagoen momentuan horrela, ganbara musikan, eta Josu jotzeko moduagatikan dauka berezko personalitatea eta atera egiten dio. Eta ni ez nahi sentitzen, berarekin jotzen ari nahi zenean, erabateko nagusitasun horrekin. Osa, beti da konpartituta. Eta hori oso politia da. Ba, beste bat ere gozatuko dugu, txoriekin, kasu hontan, gozatu ezagun, txoriekin. Bueno, Eguberri kantak ere badira hemen. Hemen behitza jartzen du Eguberria, hartzaiak izarrenpean eta bar eta bar. Bai, Eguberriak obra bada, 4 edo 5 atalekoa, eta bai, Eguberritako doinuekin egindako ganbara musika da. Horregatik dantza musika eta melodiak bildu zituzten eta hain modu egokian jarri. Josu, zer harritu zaitu zuri iraganeko bilaketa horretan, proiektu honetan? Horrela, zerbaitek atentzioa eman duzuna? Nik esango nuke garai bateko proiektu badala. Garai bat oso ondo isladatzen dala. Nola, kompositore hauek, kaputxinoek zeuzkaten maitasuna naturarekiko, folklorearekiko, herriarekiko. Eta hori dena da kutsu filosofiko bat baita ere isladatzen dala diska hornetan. Eta pilaketarik ez, diskoak aukeran badaude, baina Spotifyn entzun daiteke, YouTubeen entzun daiteke, plataforma guztietan entzun daiteke ez da, diskoa, eta zuzenean ere bai. Getxon aurkeztu duzue, baina baituzue beste kontzertu batzuk, esango ditugu datak? Jendea jakin dezan, guk baitugu, lasai, guk esango ditugu. Guk esango ditugu. Esaten dugu data eta lekua eta egiten dugu. Horrelako zerbait. Hola jendea animatu egiten da, benetan. Indarraren arabera, betetzen dira gehiago salak, ala gutxiago. Hasiko gara, ekainak 3 Gernika. Iepa! Abuztuak 7 Deba. Iepa! Abuztuak 9 Bilbo. Iepa! Horrela jendea joan egiten da.